Gaur egun gizartean arnasten dan giroa da positiboagoa, atsegina, nolabaiteko alaitasun badago, bueno, eta hau da dala pixka bat nolabait, pop garaia, ez? Garai batean ematen zuen euskarazko musikak izan behar zuela, estilo batekoa eta jarrera politiko batekoa, ez? Eta hori joan da perpetuatzen laurogeiko hamarkadatik hona, eraberritzen etengabe, baina edukiz hustutzen ere bai, ez? Eta iruditzen zait diskurtso hori ja 2011 aurretik ja dexente agortuta zeon, ja zeon edukirik gabeko lelo bilakatuta zeon, eta ja ez zeukala indarrik, ez? Bazeola ja pixka neke bat horri buruz ere bai. Disketxeek indarra galdu dutenetik, plazan sartu dira beste estetika eta beste diskurtso batzuk, ez? Gehien bat autoprodukziotik etorri dianak. Eta nolabait, plazan ja dena nahasiago dago, ez? Eta esango nuke erdigunean daudela beste doinu batzuk, beste estetika batzuk, beste narratiba batzuk, ez zeudenak duela 20 urte. Eta neurri handi batean iruditzen zait horregatik? Disketxeek pisua galdu dute eta ja ez daukate ahalmena esateko zein dagoen eskaparaten. Eskaparaten ja daude denak, denak daude eskaparate beretsuan, ez? Nik uste fenomeno berri bat ari da zabaltzen, eta da hizkuntza diferentetan abestearena. Nik uste dut azken aldian sortu dian talde askok hortik jotzen dutela, ez? Kantu batzuk euskeraz, edo nagusiki euskeraz, baina nahasten dute, kantu batean sartzen dute gaztelania edo ingelesa. Garai postmoderno honen ezaugarri bat ere bada, nolabait, pikatzearena, hemendik pikatzen dut, hartik pikatzen dut, orduan hizkuntzekin berdin, ez? Egiten dut kantu bat batzuk euskeraz, baina bueno, egingo dut kantu bat gaztelaniaz. Musika da universala, lokala ere bada, eta da nolabait dialektika hori, ez? Lokala eta universalaren arteko dialektika hori, eta jokatzen dala pixkat garai postmoderno honetan, hauetan horrela, ez? Poko nortasuna ja ez da hain sendoa, hain finkatua, baizik eta, nortasun likidoa, pues nik musikan pixkat ere bai izango nuke. Eta haien letretan topatzen dituzu, sistema neoliberal honen kontrako, diskurtsoak, feminismoaren aldekoak, hor bai ikusten da jarrera bat kritika soziala egiteko, eta baita hedonismoa ere bai, raparen barrun ere, ondo pasatzeko gogoa dago eta dantza egiteko, baina nolabait lekukoa iruditzen zait raperoek hartu dutela.